Kaixo egunon, ongi etorria gure hasietan saira, gaur beti bezala elkarrizketekin hasiko gara. Kaixo Joseba, zer presente duzu? Kaixo, gaur Izar Andres ekarri dugu eta hobeto ezaguteko bideo batekin aurkeztuko dizuegu. Gaurkoan gurekin Izar Andres abeslaria dugu. 25 urteko neska bat da, Donostiako unibertsitatean ikasi zuen eta gero Estatu Batuetara joan zen. Nolan ezin zuen dena ikasi eta kantatu, karrera utzi zuen eta Deustuko unibertsitatera joan zen ikastera. Bere lagun bati gitarra oparitu zioten, eta Izaro hortik aurrera hasi zen kantatzen, 20 urtekin. Bere lehenengo kantua 2016 urtean atera zuen eta bere lehenengo long playa 2017 urtean atera zuen. Gaurkoan gurekin Izar Andres. Kaixo, egunon, gaurkoan gurekin Izar Andres, egunon. Egunon. Zure hasieraren inguruko galdera batzuk ditugu. Entzun dugu unibertsitatean hasi zinela kantatzen, nola izan zen hori? Nire gelako bati toka hoiakon gitarra bat tombola baten, eta berak ezeban nahi erabili, nik enekon gitarrarik, eta zanatzen, lagan niri kursu honetan gitarra. Hori zen karrerako, nire bigarren karrerako, bat azitzen baina guztiena, nire bigarren karrerako lehen urtean. Eta hartu neban gitarra hori, eta hasi nintzen akordeak jotzen, pixkat ikasten YouTubetik eta bar. Eta nire gelan hasi nintzen kantuak idazten nola. Eta hortik kontzertuak ematera, diskoak egitea, nola izan zen? Ni hasi nintzen jotzen nire gelan, ni bizi nintzen Donostin, baina ni maila bitarranaz, bizkaitarra, eta bizi ginen pixu baten lau bizkaitar. Eta orduan esaten zostien, jadeko zuz 5 kantu, zaitik ez duzu kontzertu txikiren bat emoten inguruko taberna baten, eta nire emoten zozten lotza hondixe. Ez nekixen gitarra ondo jotzen, eta aparte ez nekixen zer bierzan zuzeneko baterako, bierzien altabozak, bierzien mikroak, bierzan dana. Eta hasi nintzen pixkatxo bat jotzen hemendikara eta handikona, eta nire gurasuen, maila biko nire gurasuen etxe onduen taberna badau lagun batzuna, eta bertan joan nire lehen kontzertua. Etorri ziren lagun asko, ingurukoek, irakasleak, irakasle ohiak, eta izan zen oso polite, baina gero nire nintzen ikastera Kaliforniara. Eta ez nekon oso argi nik musikara dedikau nahi nebanik. Eta Kalifornian egon nintzela, konturatu nintzen, dekogula dana oso pautatuta moduen, ez? Dala, jaio, ikasi, lan, hil. Eta han konturatu nintzen, igual, nik ikasten den bilen hori, bazala superinteresgarria niretzako, baina igual beste gauza batzuk basau esela bai oso interesgarriak. Eta han konturatu nintzen pixkat, denbora aukin eban pentsatzeko, ez? Zer nahi dut egin? Normaz ni. Zer gustatzen jata eta zer jata gustatzen. Eta konturatu nintzen musika egin nahi nebala. Eta orduan esan nahi, saiatuko naz. Eta buelta nintzen nien, kontzertu baten Donostin emon ebana, etorri zen Uriol Flores dela nire gaur egungo bateria. Eta esan zozten, etorri naz pare bat kontzertuetara, kantu piloa dekosuz, ez dakit nahiko zen grabau disko baten. Eta ja ni pixkat nentorren hor nahiko motibatuta Kaliforniatik, eta baiet zen notzen. Aurkeztu zozten bere lagun bat, Iker Lauroba kantandea, musikaria donostiarra. Eta hirurak batera hasi ginen grabatzen. Eta batean, diskoa grabatu genduen. Baina izan dana oso inkonstientea moduen. Konturatu nintzen erako, baina disko bat nekon, jendeak kantuek sekixezen, eta etortzen zen kontzertuetara. Orduan musika, hasi nintzen bandarekin jotzen, eta holan juen zan pixkat. Zein momentutan pentsatzen zenuen, hau pasio bat baino gehiago da, agian honetatik bizi naiteke? Buelta nintzen nien Kaliforniatik, nekon nahiko argi musika egin egin ebala. Baina naben ezagutzen oso ondo musika industria bez. Gero konturatu nintzen oso zaila dela musikatik bizitzea, edo kulturatik, edo idazle izatetik, edo pintore izatetik, edo zer. Baina buelta nintzen nien justo nintzen diskoa grabatzen eta karrera amaitzen. Eta heldu zen momentu bat, karrera amaituta gero, esan ebala, lana topatzen hasiko naz, kurrikulumak botako ditut, edo ez. Eta konturatu nintzen, proiektu solido bat egiteko, benetan ordu asko inbertidu behar diela horretan, eta beste lan bat aukiko banu, ezingo nebala bakarkako proiektu bat aurrera eruen. Eta jadan hasi zen seriotzen, nekon publiko bat igual gogotsu ez, musika gehiago entzuteko, eta orduen karrera amaitu nebanean, erabaki neban,
enabela lana topauko mundu horretan. Zentrauko nintzela bakarrik musikan. Eta ordutik, sorionez, nahiko ondo joan jata, baina egia da, lan egin behar dudala beste leku batzutan. Bai irratian, gaztean, pare bat egunetan, behaldean, edo joeten aztailarrak emotera, eta horrelako beste gauza raro batzuk egitera, eventuetan kantatzen dope bai batzutan. Baina, bueno, erabakin eman, bintzet, musika eta sorkuntza izango zela nire ibilbidea. Izan alduzu familian aurrekari musika munduan? Ez. Ez. Nire itxitxe txistularia zan. Baina txistularia zan bakarrik. Ez eban sortzen edo ez eban abesten ez ezer. Eta egiz izan ez dauki badekot idazle bat familian, eta gero bertsolari bat, baina musikaririk ez. Egia da, nire amak asko abesten dabela, eta nik badakidala bere gaztaroko amets bat bai izan zela inoiz igual abeslari izatea. Eta nire bi amamek asko abesten zebien be bai, baina ez da egon aurrekaririk ez. Imaginatzen zenuen orain oneraino iritsiko zinela? Sofa honetaraino? Ez. Egiz esan, momentu batzutan ondino, pentsatzen dudanien zertan nauen edo noraino heldu garen, ezin dudala sinistu zelan, bapatien pasau da hau dana. Gero azten zara pentsatzen, egin dozu zen pauso bakoitzetan, eta egunero egin dozun lanagan, eta esaten duzu, bale, bai, ibilbide bat egin dutuna heldu arte. Baina egia da, momentu askotan ezin dudala sinistu, adibidez, oin dela, ez dakit noiz izen zen, baina kontzertu bat eman gendun Bilbon, Kriston Euria Sevillan, eta kanpuen zen, eta pilo bat jende etorri zen alandabe, eta hor konturatu nintzen, benetan, plaza betezala, euritan, ni ez nintzen joango, ni ikustera euria egongo balditz. Eta hor konturatu nintzen, benetan gauza pilo bat aldatu dira nire bizitzan, eta ondinoen naz guztiz konstiente. Aldatu da zure bizitza, zeintzuk dira arrakastak ikusi duzun argitzalak? Nire bizitza aldatu da asko. Batez be, klaro, konturatu nintzen holan gauza raroena da, pixkat, a kontrarreloj bizi zarela, ez? Bueno, a kontrarreloj prisagatik, baina gero a kontrakorriente beste jenteakin. Ze igual, aste barruen jendea lanean dau, eta aste burutan jai daukie, eta normalean guk kontzertuak aste burutan badie, pixkat, besteen ozio denboran zuk lan egiten duzu, ez? Edo, konturatzen zara zure lana ezberdina dela, askotan egon bezarela burrukatzen zure lana jendeak ulertzeko lan bat dela, ez dakit, denbora guztien dauz galdetzen, baina ez duzu nahi beste zeo zer ikasi, seguro? Ez duzu nahi beste lan bat aukiz, musikatik ez dakit oso ondo biziko zaren, edo heltzen zara leku batera eta zure lan baldintzak oso txarrak die, igual nahi dutzu ordaindu afari batekin, edo ez dakit, uste dabe ez dela lan duin bat hemen, eta orduen hori niretzako oso zaila da. Jendeak adibidez regateatzen dut nien presio bat, ez? Eta nik pentsatzen dut, zoi esan nien dentistak esaten dutzu 40 euro eta zuk ez dut zuten. Ez kedeko eta gina oso polita, ez dut zuen 10 euro, ez? Eta niretzako itzala handi bada hori, musika profesio bihurtzeko ondinok pilo bat denbora falta dela. Zer dan alde polita? Aldezula egin maite dozuna. Eta dela zerbait gainera, justo publikoarekin kontaktu handia dekozule, eta benetan jendearengan eragin positibo onak auki aldo zuzela. Eta jendea oso pozik agertzen dela edo zein kantugatik, edo mezu oso polita jasotzen duzuzela, oso satarrak bebai, baina oso polita gehienetan. Eta uste horrek diela pixkat argi itzalak. Ezberdinak dira saretan eta diskoan ezagutzen dugun izaro eta zure lagunen ezagutzen duten izaro? Bai eta ez, hasieran aukin eban zalantza hori, zer egin pertsona eta pertsonaiarekin. Elkartu edo banatu guztiz. Eta heldu zen momentu bat, obviamente ez da berdina, ni nauen nire lagun intimoenekin edo nire familiakin, edo ezagutzen ez dudan jenteakin, edo eszenario baten gainen. Baina egize da bastante antzekoa nazela.
bai dana da egixe, batzutan azarratzen naz eszenario gainien, baina ez normalien. Eta igual nire lagunekin batzutan ez naz hain simpatika. Baina uste dut nahiko antzerakoa nazela. Onerako eta txarrerako, baina uste dut onerako gehiago. Ze asko banatuko banitu, gero uste dut nebala jakingo oso ondo nor nazen. Eta nahiko gertu aukitzen ditut jakiteko beti ni nazela, eta persona normal bat zarela eszenatoriki baten gainen, eta gero, bietan, beti. Eta zaiatzen hori egiten. Zer gustatzen zaio beste izar hori eta zer egiten du? Beste izarok, deko sekretu bat dela. Eta hau ez dut inoiz eszenario gainien, baina nerviosa nagoenien, relajatze oste, gauza batek bakarrik, eta da palabrotak esatie, bata bestien atzetik. Eta orduen eszenariora urten aurretik, dauz beti horrek 5 minutuek egoten garenak super urduri, urtengo garela bezarkatzen gara danok, eta nila, holtzara urte baina 5 minutu lehen hau, azten ja palabrotak esaten. Eta ja nire bandak badaki, izaro urduri dago. Eta orduen pixkat jotzen ditut, bebai, eta ni holandesa jogatzen naz. Eta hori da, nire sekretu bat ez dudana holtzara eramango. Gure artien geratzen da. Musika egiteaz gain entzuten duzu? Bai, baina lehen gehiago entzuten eban. Oin batzutan egotenaz bastante saturaute, eta egixe da ez dudala musika askorik entzuten. Nabil apresiatzen asko isiltasuna. Azkenean ensaiatzen eta sortzen eta sabizenien hainbeste input jasotzen duzu soinuana, isiltasunak eskertzen dudazela pilo bat. Egixe da, gaztean lan egiten dutela astelen eta asteazkenetan, behaldean, eta musika proposamenak eramaten ditut, pixkat ez ezagunagoak dienak edo. Eta orduen horrek bai behartzen hau, astero 4 orduz musika ezberdin entzuten egotera, eta deskurri dut musika pilo bat, konturatzen hasi naz, guk uste dugula superlibreki entzuten dugula musika, baina ez. Eta goten aztertzen, pixkat beste herrialdetan zen musika mugitzen den, adibidez, Estatu Batuetako musika dana dakigu gutxi gora bera, baina saiatu nintzen Errusiako musika ekartzen, eta bat zen, zelan topauko Errusiako musika ez dago Spotify, eta orduen esan garen, ostras, espadeko Spotify zelan entzuten da musika. Eta egon nintzen aztertzen, arakatzen, pixka bat ikusten beste herrialde batzutan politika asuntogatik igual hermetikoagoak dienak edo separatuago gaudenak, aber musika hori nun dauen. Eta zenaz entzuten musika beste hizkuntza batzutan guztiz ez ezagunak niretzako. Eta oso aberasgarria da, gomendatzuko dutzu edaz gero artista batzuko. Zer nahiago duzu, diskoa ala zuzenekoa? Nik nahiago dut zuzenekoa. Disko oso gitxi grabatu ditut, eta zuzeneko asko modu ditut. Igual horrego badeko eragina, baina lehenengo diskoa grabatu nebanien, gogoratzen dut, estudiora joen, niretzat lehen aldia zan estudio baten, estudiora joen, da grabatze hotzue, eta derrepente entzuteza dana lupa batekin begiratuta, zure fallo danak, hor, danen belarrizitan. Gogoratzen dut, grabaketa amaitu, etxera joen eta negarrein. Zaten aben, aber, kriston txarto kantatzen badut. Eta izin zen, desastre bat niretzako. Sufritzen dut pixkat lehenengo diskoa entzuten egia da. Entzuten oso beldurtuta moduen. Bigarren diskoakin, disfruto nahen gehiago, entzuten eroso hau, abotzanekon, ez dakit, nire haua, normal haua moduen, edo ez dakit lehenengoan neuen pixkat ondino galduta. Eta hori banabil estudioaz gozatzen, baina oso zaila da estudioaz gozatzea. Eta zuzenekoetaz normalien beti gozatzen da, ixe beti. Zeintzuk dira zure erreferenteak? Nire referente handiena jokin da. Ez, dela oso gutxitik ezagutzen du, baina oso referente hona da. Nire diskoa grabatzeko, nire referente holan persona bat aukeratu bierko banu ikono, baina ez nire musikak antza dekolako, ez deko. Baina lan ikono moduen musikan, Beyoncé izango zen, seguro. Iruditzen dela, ez dela persona bat, egiten daben dana. Ez dakit ikusi zuen dokumentala, atera dagoena oin.
Homecoming, ez. Bueno, kontatzen dau, zelan Coachella festivala badakizu zer dan. Bai, bueno, da festivala handi bat estatu batuetako eta izen zan bera lehen emakume beltza, bueno, lehen pertsona beltza, lideratzen kartela, festivaleko kartela. Eta orduan espektakulo handi bat montau eban, pixkat beltzen rasismo guzti hori ekarri nahian oholtzara, baltzentzako bakarrik existitzen ziren unibertsitateetako kultura hartuta, eta oso puntera da. Normalean bere jiretan bakarrik eramaten dauz emakumeak eta normalean beltzak, eta oso gainera da, justo hori dana prestatu ebalako, egon zen aurduan bikietaz, erditu eban, jaio ziren umeak, eta oso gutxira egin zeban hori dana, iruditzen dela, superwoman, gero. Nire musikan, nik musikatik norbait entzuten badut asko da Nora Jones, asko inspiratzen azela beregan, eta uste dut erreferente holan nagusienak horre biak. Azken urtean entzun dituzun 3 abesti gomendatuko zenituzte? Bai. Gomendatzen dut zuet. Tom Odellek degoz biele. Tom Odellen Half as Good as You. A ber, Half as Good as You. Zuzaren besteko, ez dakiz zelan esaten den euskeraz. Zure erdia edo, zure erdia. Half as Good as You. Bai? Gutxi gara bera. Eta gomendatuko nuke baita ere Billie Eilish When the Party is Over. Gomendatuko nuke baita ere. Eta gomendatuko nuke, 3 esan doztezu? Zenbat esan doztezu? Mikel Urdangarinen Itxasoan euria. Aurrera begira zer du esku artean? Zeintzuk izango dira hurrengo pausoak? Baitu, gaur oso pozik nauz hartu dut erabaki bat, esku artean nekon zeo zer suspenditzeana, eta oso pozik nau. Orduen, pixkat badekot esku artean ikastea gauzei esaten ezetz, eta nire burua zaintzea, hori dekot esku artean. Bebai, nire autoestima zaintzea, hori bai dekot esku artean. Oholtza batek eta sare sozialek eta nahiko dardaran jartzen dabe autoestima edo behintzat niri. Eta pixkat hori, autozaintza hori badekot esku artean. Nire proiektu garrantzitsuena da. Eta gero, 3. diskoa prestatzen nabil, eta 3. diskoaren jira. Ondinok denbora pilo bat falta da, baina banabil horretan lanien. Eta ekainak 13 urtengo da nire azken bideoklipa disko honena, Deliriosena. Egon ginela Frantzian astelenetik aste azkenera grabatzen lan gaztelu txiki baten, eta izen zen oso esperientzia polita. Eta espero dut danok ikusti ekainak 13 bideoklipa. Zer gehiago egingo dut? Erdi dokumental txiki bat grabatu dugu eta nabil deskubritzen zelan aterako dugun edo ez, edo ze modutara. Eta uste dut hori dela dena. Baduzu amets bat abeslari bezala? Nire amets nagusia da egun baten alizetea bizi benetan duin musikatik. Eta benetan lasai. Auki gabe sentsazio hori, ezaten hurrengo urtean igual ez dekote zer, edo egunen baten baja hartu behar badut ezin dut hartu, edo olako gauzak. Hori da nire amets nagusia musikan. Orain gonbidatu guztien egiten dizkigun 4 galdera. Zeintzuk izan dira zure karrerako momentu gogorrenak eta gozoenak? A ber... Nik uste dut gogorrena, lehenengo aldiz, hori, pixkat igual nire lehen kantua entzuten hasi zanien edo dana delakoa. Bai aukine bala momentu bat, krisi handi bat pairatu nebana, ze ez dakitzegaitik bat batien jendea oso adi jarri zan 6 hizkuntzatan abesten neban,
eta nahiko matxakatu naute hizkuntza ezberdinetan abesteagatik. Batez be, gaztelaniaz abesteagatik. Nik admiratzen nebazen persona askok. Eta hori bai izan da niretzako momentu gogorrenetariko bat. Ez dudana inoiz ulertuko eta ez dudana inoiz konpartiduko. Bueno, ulertu aldot, baina ez dut inoiz konpartiduko. Hori momentu oso gogor bat, ez dena amaitzen, momentu kontinuo bat da. Baina, bueno, ikasten dozu horrekin bizitzen. Beste momentu oso gogor bat, niretzako konturatzea gero eta ezagunagoa egin, gero eta autoestima gutxiago. Eta horri ez jakitea guztiz zelan maila hartu, edo ikustea igual ezin dela guztiz maila hartu, hori ere oso gogorra. Baina, eta gero onena, ikustea antzoki bat beteta eta jentie posik eta zu posik abesten, onena die zuzenekoetan sortzen den energia hori. Eta gero, bebai onenak moduen aipatuko nituzke, bide honetan ezagutu dan jende dana. Danak ez, baina gehienak lagun oso onak egin ditut, eta hori nire momentu topetako bat baita ere. Zer esango zenioke zure bidea jarraitu nahi duen norbaitiri? Esan ganotzen, aukitzeko pazientzia, ez dela inporta gauzak ez eitie perfecto, ez da inporta. Eta alba da, joeteko terapiaren bat egitera, ze bidea gogorra dela. Dakizun moduan eskola batean gaude, zer oroitzapen dituzu eskolan garaiaz? Eskola bat edo gaztelu bat edo ez dakiz zertan hau, baina niretzako zenbat urte deko zuez? 16 eta batzuk 18 ora. Niretzako, beretan esaten dutzuet pazientzia auki, usteot dela edaderik zailena egoteko. Ze pixkat oso katarsia da dana eta galdera asko eta erantzun gutxi eta gainera galdera danak nahiko zorrotzak. Ni gogoratzen dut, hori, batez be, asunto pilo bat dauzela, nera bezaroan garatu behar dienak, komplikau bat diela eta normalean gizarteak ez dutzula asko laguntzen. Adibidez ni hori nabil lortzen egoten eroso depilatu barik. Eta ondinoen az atrebitzen oholtzara igotzen depilatu barik. Egun ematen atrebituko naz, baina holako pila da gauza edo sexualidadeko gauzak dana dela oso komplikatu eta ezer transparentea. Eta nik uste dut gustoko jatela izatea dana askoz transparenteagoa eta askoz errezagoa, bai irakaslekin harremana, bai gure artien. Ni gogoratzen dut jendeak oso txarto pasatzen zebala klaseetan, jendeak ez bat nahi etorri eskolara, eta ulertzen dut perfectamente zergatik ez. Eta hori, iruditzen eta inaceptable. Sufrimendu hori egotea klaseetan. Eta orduen nire gomendioa eta nire oroitzapen dengati da, bizitza luzea dela, osasunak laguntzen badozku, eta aukitzeko pazientzia, ze dana dela maratoi luze bat, eta ez dela dana hemen dekoguna bakarrik. Que de todo se sale, de aquí también. Ez baina benetan, ni gogoratzen dut, dana ziela zalantzak, eta erantzunik enabala ikusten inun gertu etorriko ziela. Eta derrepente azten dieltzen erantzunek, eta beste modu batera soiez bebai zure burua nordan ikusten. Eta aldatuko zariela pilo bat, eta jarraituko dozuela aldatzen bizitzan denbora guztixen. Eta hori ondo dagoela, ez dela ezer pasatzen. Zer esango zenioke DBH lauko ikaslei? DBH lau? Nietzako, bizitza honetan, nik ikasioten gauza bat da, zu alzara izen oso ona zure gauzak egiten, ez duzte importa, edo zer gauza. Baina niretzako garrantzitsuagoa da, genio bat izatea baino, persona ona izatea. Eta uste dut dela, izen alzaren rebeldia kauza handiena, persona ona bizitza honetan. Eta edozein arazo ikusten badau bere inguruan,
sartzeko arazo horietan, saiatzeko konpontzen. Jendearekin izatea jatorra eta norbere buruarekin bebai. Eta benetan persona ona izateak ingotzuela bizitzie hobeto. Eskerrik asko Izaro. Zuri. Hau izan da gaurko elkarrizketa, eskerrik asko Izaro eta Joseba, eta orain eroberriekin hasiko gara. Egun Aitzol, zer presatu diguzu? Bueno, gaurkoan 3 eroberri ekarri ditut. Lehenengoa da, Inglaterran, Juego de Tronosek izan du arrakasten handia, eta jendeak erabaki du, Juego de Tronoseko protagonisten izenak bere umei jartzea. Bigarrena da, Holandako neska batek esan zien bere gurasoi Asiara jungo zela, portera eta bere etxetik argazkatzeko atera, eta Photoshop bidez Asiaren jungo balitza zela egin zuen. Eta bere gurasoak sinestu egin zien. Eta orduan hor erakutsi zuten sare sozialak duten ahalmen handia. Gaurko teknologia. Bai. Eta azkenekoa da, Txinan tendentzia berri bat dagoela. Dela, jendea Ikean sartzen da, sofatan eta hoetan hor denbora pasatzera, eta badago jendea siesta botatzen duela hoetan eta sofatan. Egitan, Bai, orantzuten duzun bezala. Eta izan dira, gaur prestatu duten 3 eroberriak. Bueno, hau izan da gaurko eroberriak, eta besterik gabe hurrengo astera arte. Aio!